COVID-19 zainketa arduretan gertatzen ari den krisia jarri du mahai gainean tradizioz etxeetan eta ia beti emakumeengatik egin izan diren lanak. Orain, inoiz baino gehiago, ikuspegia aldatu behar da zainketei duten garrantzia emateko eta dagokien lekuan jartzeko, gure bizitza ereduaren erdigunean. Baina, zer da zaintzea? Osasunaren mundu erakundearen arabera, pertsona bakoitzaren bizitza giza eskubideen baliotasunean oinarrituta egotea lortzeko jardueren multzoa eta baliabideen erabilera dira zaintzak. Beste era batera esan da. Zaintzaz ari garenean, bizitza duin bat eduki ahal izateko egiten diren lan guztiei buruz ari gara ordainduak izan ala ez? Eta hau hasten da, geure burua, gure familia, gure komunitatea, gure ingurunea eta ingurumena zaintzen. Zaindu gaitzaten eskubidea daukagu eta zaintzeko betebeharra. Baina hau benetakoa izan dadin, administrazio publikoen, sektore pribatuaren, komunitateen, familien eta gizonen eta emakumeen arteko konpromiso partekatu bat behar da. Burlatako udaletik, herritar zaintzaileak. Burlata, zainketen lurraldea, kanpaina abiarazi dugu. Zainketen gizarte eredu berri baten inguruan gogoeta egin dezagun. Izan ere, elkar ezagutzeko pertsonak batzen dituen ari gorri ikusezinaren Japoniako elezarrean bezala, zainketek elkartu egiten gaituzte, gure patua, besteak zaintzea eta zaindu gaitzaten delako.